behin, barkamenak ere, estaltatu esku programa. Gaurko egunak oparitu digun eguraldia izetxu honek, ez dakit maitzen musika eskolatik onera da duitugu bidean sentitzen dut, tamanez ez ditugu. Hortaz, pixka eta azalduko dizuet zertan datzen gaurko kontzertua, eta gero, ahot esango dizuet kantaz kanta zein datorren urrena. Asteko pixka bokatzeko kontzertua zer dan, gure eskolako ia irakasle eta lankide dudan Aitor Arzola, irakasle aparte, pianista, basu jotzen du, gitarra jotzen du, kompositorea da, eta moldaketak egiten ditu. Kasu honetan, orain dela urte batzuk, moldaketa batzuk prestatu zituen, euskal kantetan oinarriturik, eta orain dela urte terdi gutxi gora bera do, editatu zen diska bat barruan izenekua. Kanta horretan, amar kanta agertzen dira, autores berdinak, eta nak euskatunak, eta horiek izango dira gaurko egunean ditugu ditugunak. Orduan, esango dizuet, kantaz kantazin da horren, aski ezagunak izango dira zenetzat, horrenik. Eta asteko gustatuko litzaileak etxalo bero batekin Aitor Arzola jasotzea, ebere izango baita gaurko protagonistarik handienak. Thank you.
hartuko duguna, aita semeak, Euskorriren kantara. Thank you.
Euskal Herriaren euskaraz. Eusko dira. Thank you.
Thank you.
Thank you.